Aupa Joseba, ongi etorria Baserri Berri tabernara, Iruñan, Luken Bigo naiz, ikerketa zuzendaria eta sukaldaria, eta Sanferminak direla eta pintxo pare bat egingo dugu, eta nola moldatzen garen Sanferminetan erakutsiko dizut. Goazen sukaldera. Zuk dakizunez, Joseba, lan handia dago egun hauetan eta orduan gauza errezak egin behar dira, ez? Kasu honetan guk egiten duguna da buldoja. Zezenarekin egindako saltxitxa bat, gitarteko bat prestatzen dugu, eta zuzenean naiz tabernan eta kanpoan karritoetan saltzen dugun pintxoa da, ez? Orduan, hainbat barietate dugu, baina orokorrean gehien saltzen dena zezenarekin egindakoa da. Lehen da bizi jarriko dugu saltxitxa bandeja batean eta sartuko dugu labean. Pixka bat berotu dadila eta bitartean sartaginean jarriko dugu urinapur bat eta txigortuko dugu ogia, bale? Zezen ekologikoarekin hasi ginen lanean jatetxean eta eta pentsatu genuen eta segatik ez dugu egingo saltxitxa bat, ez? Oso sanfermineroa da eta gainera oso erreza eta jendeari asko gustatzen zaio. Hasiera batean ideia sortu zen karritoetan saltzeko, gure oferta gastronomikoa hemendik kanpo ateratzeko, eta gero azkenean ere industrian saldu dugu, hasi gara ere supermerkatuetan saltzen, hasi bar gara orain, eta jatetxean ere. Aterako dugu ja saltxitxa labetik, bakarrik berotu, 2 minutu berotu eta listo. Jarriko diogu barbakoa saltxa, tipula frijitua, kimchi mayonesa, kimchia da Korean fermentatutako barazkiekin egindako saltxa bat, piparra batzuk, eta amaitzeko martorri apur bat eta tipula lore batzuk. Hau da, tabernan ateratzen dugun hot doga. Kalean ateratzen den hot doga ezberdina da, askoz ere simpleagoa da, ez? Saltxitxa, ogia, tipula eta saltxak eta listo. Baina Baserri Berrin zerbait gastronomikoagoa egiten dugu. Guk Baserri Berrin beti bereizi gara ikerketa arloan garrantzi handia eman diogulako. Normalean Baserri Berrira datorren bezeroa horretara dator, ez? Hilabetero edo 2 hilabetero gauza ezberdinak probatzera. Rotazio askoko menuak nahiz pintxoak egiten ditugu eta horrek arrakasta handia izaten du. Beti izaten dugu barran momentuan irekitako ostra bat, ez? Eta, buelta bat eman diogu eta orain txertan aurkeztuko dut. Guk nahi duguna askotan da esperientzak saldu, ez? Orduan, bezeroari basora hurbiltzeko jarriko diogu pinu olio bat, eta gero gainean pixkat freskatzeko apio eta limarekin egindako izoski bat. Ostra irekita daukagu ja, jarriko dut nitrogenoarekin egindako izotz lehorra, hau dago gutxi gora bera 0 azpitik 200 gradutara, eta jarriko dugu pinua daukagun. Jarriko diot apio eta lima izoskia, pinu olioa, tanta batzuk, txapore hausko dauka eta. Eta amaitzeko, adi egon, hemen dator parterik garrantzitsuena. Eta badakizu, Joseba, nahi duzunean, gonbidatua zaude Baserri Berrira eta Sanferminetara batez ere. Ongi izan.